Parre egitea denoi gustatzen zaigu. Parre egiten denok dakigu. Baina parre eragiten hori ez da horren erraza. Haur eta helduei parre eragitea izan da eta da gaurko gure gonbidatuaren afizio eta ofizioa. Iker Galartzarekin umorea hitz egingo dugu gaurko ireki kaxan. Antzerkian, telebistan edo pailaso gisa. 1000 pertsoneiren larrutan sartu izan da amezketarra. Beti parrez eta parre eraginez. Kaixo eta ongi etorri ireki kaxa saio berri batera, gaurko hontan umoreaz hitz egingo dugu. Eta umoreaz hitz egiteko, umore egintzan urte damakizkin gonbidatuak ekarri dugu. Iker Galartza amezketarra, umore egintzan, aktore gisa, pailazo gisa, telebistan, 1000 kontutan ibilitakoa, ongi etorri. Bai, eskerrik asko. Nola definituko zenuke zure burua? Bueno, ez dakit esan duzu 1000 kontutan dena Umore azkenen egilea? bai, dena kontu bera da, baina 1000 gauza egin behar dira, bizi irauteko, ez da? Orduan, bueno, nik uste komediante izan naitekela, ez zerbait esatekotan, paiasoa, dena gutxura bera horrea ematen detelako, ez? Lanak egonenak hortik atatzen izkitelako, eta iguale drama bat esku hartzen hartu etenen, da iguale funtzionatzeko trazaik hartu jotenen, ez zula funtzionatzeko trazaik izango, komediara eraman, eta hortik hobeto zatu etelako, ez da orduan, bueno, nik bakit eta konstiente naiz, eta, bueno, komedian ondo manejatzen naizela. Komediantea, hitz batzen laburtuta. Bai. Nolakoa zan, Iker Galartza komediantea? Txikitan, 1977 urtean jaio, amezketan. Nolako umea zinen? Bueno, bizia eta... Txiste kontalaria? Ez, bueno, lotxagabe xamarra eta, bueno, ez dakit, bertsolariak komediantek izan daitezke batzutan, ez? Bueno, herri biltzen dielako, eta ni umetan, bueno, ama irurako eta aita amezketarra, eta amak lana Tolosan itezun, eta aita kamioiakin, bueno, nahiko komediante ibiltze eginean ordune, ez? Irura batetik, eskolatik atea, gero ama area bila jun, gero handik amezketak, gero berrez Tolosa, eta hola ibili izan dugu, ez? Eta baina, hola gabiltza. Zure lehenengo fama edo, ez dakit, lortu zenuen Goenkalen, aktore gisa irten zinen hartan. Nola gogoratzen duzu Goenkaleko debutura? Bai, bueno, urduri, baina, bueno, han euskara teknikari bat zen, Juan Mari Arzaiuz, eta bila 3., 4. aldiz junitzenen, esan ziten, ikusi dugu eskaletan, Iker Galartza dator, eta esan dira, bueno, gaur zoze izango ju, ez? Nik azkenen 3-4 esaldikin juten nintzen, hasiera hartan, bueno, saiatzen nintzen, 3-4 esaldi edi, etekin ateratzen, ez da? Zema denbora nintzen Goenkalen, urte bat? Bai, 4 urte egin nituen, gidoilari bezalare atu nintzen, eta... Hori esan behar, aktore gisa bai, baina gidoilari gisa ere, bai. Bai, nik... Ez dakit, gidoiak egitea edo aktore gisa, azter nahiago ere zu? Ez dakit, momentukoa, ez? Egia da, trote ondia da makitenen batetik bestean nabilenen, faltan botatzetela, etxean egon, eta pentsatu, eta sortu, eta beste gauza batzukin, berriz zerotik aste horrek, bat ilusionatzen du, ez? Baina egia da ere bai, ipurterre xamarra bana izela, eta orduan, lau pareta itxike, pixka eta gobiatu iten nagoela, eta ja behin zerbaitetan aste balien manaiz, ja benga, muturrean man arte. Telebista mundu hori da, ez? Batzuk gorpea eman behar dute, beste batzuk atzeko lana egiteko. Beste 1000 saiotan ere ikusi zaitugu. Bai euskaraz eta bai gazteleraz ere bai. Bai, eta baina... Zer proiektu daukazuzuko esate bateako, baina beti txintxilik daun sensazioekin egon izan du naiz, ezta? Jakin, ontako igual balio dezaket, eta onta dedika naiteke, eta hemendik bizimodu aterare bai. Baina beti txintxili, ni bai semanitan hasi nintzenen, Goenkaleko gidoiak nituen utzi, lehenengo urtean. Esaten, guain derrepenten bukatukoan, ni sartu naizelako, eta orduan nituen utzi, gero ja bigarren urtea harrapatu nuen bai semanitan, orduan ja zuzendariak nintzen, eta esan zian. Egonkortasuna lortzea telebistan agian ez da horren erresa. Ez da erresa, eta orduan esaten zian, Iker, ja gioiak grabatzez bukatzen duen, eta gero Minamonen gatzen nintzen, gaueko 12 arte, goizeko ordu bat arte, Goenkale idazten. Orduan goizeko 7 berriz esketxak grabatzea sartzen nintzen, eta esan gorra zen, baina honi Goenkale bazpare, bazirudien gara hartan, Goenkale betiko zala, eta Goenkale harrapatzezunak betiko lana bazeukala, ez? Uste batzutarako eman zuen hori bai. Bai, baina... Hori telebistan, telebistaz gain aktore gisa ere bai. Beti esaten da antzerkia krisian dagoen
alorra dela edo. Zer nahiago duzu? Kamera aurrean grabatu, taularatu, taula gainean antzeztu? Bida, lehen gehiekin gertatzen zaiten gauza bera esango izut. Antzerkian ere, derrepente, asteburu oso baten 3-4 emanaldi iteituzunen, baten guztu harrapatzeu, astelenean, telebista plato bat, bere kafe makinakin, eta, bueno, beste ritmo bat, beste patxara bat. Eta aldiz, ja, ostirela heltzen denean, ja, telebistan zaudela, esatezu ze ondo, oain, bueno, venga, aitziber hartuko ez, furgonetakin, o Soroiz, o Joseba Bea, o nizer dakit, eta ez dakit noa Durangoa jungo geha, eta prestatu, antzuztu eta buelta. Eta mokata jango deu, eta ez, eta, bueno, hori gustu hartzen da, ez? Eta gero, bueno, antzerkia badu, jenda horren aitzeko, zehoit denak, aktorek esaten dena, ez? Zuzeneko, txaloak harrapatu, bueno, beti alerta egon beharra, neurtu, batean bate parreteo etoki batean, urrungoan bestian, eta itxoin, gainetik jun, ez zapaldu, ez zea, bueno, alerta egon beharreko resakakin, antzerki ezin da joan. Ez antzerki egitera, ez antzerki ikustera, Ez, lo harture izan dut, beste batzuk begira. Hori helduei begira, baina umei begira ere, paiaso gisa ere, aspaldi hasi zinean, Pelota Mokolorekin, zuhur gorria jaztea ere gustatu izan zaizu. Zer dezu nahiago, umeentzat, aurrentzat aritu, helduentzat? Berdin zait. Eta gainera, eniz bat ere konformista. Ume gehiagi da honen eta heldu gutxi, zutetan dundi, hau mien gurasuak, ezta? Eta saiatzen nahi zaintzak hori lan egiten. Eta aldiz batzutan ikustet heldu gehiagi daola eta umien falta diala eta umeik ez aldu ekarri gaur, ezta? Orduan, berdin zait, nik guztu haitzen naiz eta nik uste bakitela moldatzen ze publiko aurrean dakaten, era batea, bestea, txistia pikantegoak izan dizke, edo harinagoak, edo txurioak. Guzti hori borobildu duzu, lortu duzu, aurten urte honetan gure zirkoa proiektuarekin, zure azkeneko proiektuarekin, hor aurrak eta helduak eta aurrak joan dira, hori ikustera, joaten dira, ez dakit, hori izan da pastelaren ginda. Bai, asmoa hoxe izan eta gozatzea, Pelota Mokolon eta ateatze ginen eta ordu eta laurdeneko saioa dena erabagokin margen duen eta betelanare asko zeon. Lau abesti, 5 abesti, esketx bat gehiago hendik erdi berde, erdi preparatuta zeona, guari nin behar denbora betetzeko betelana handia zeon. Oan berriz, pentsa Josuak eta Biok numerotxo bat ite deu, eta gero bat artean beste 2 numero gaude, gu ez gaudenak, eta urrungo ondo preparatzeko, lekuan tokian tokiko nizerrekin lokalismoak bilatu. Euskarazko lehenengo zirkoa da ez? Horrek bere patxera behar du, hortaz hitz egiteko sofara joango gara, leku hartuko dugu. Oso jarri, eta esplikatuko diguzu, nola ibilizteaten uda honetan. Oso ondo. Herri txikitan ez, batez saiatu zatez zuen ikuskizunak egiten. Ze guk uste gendun, eta badakigu gure formatua txikia dela, eta ez gendun nizerrekit. Bapaten derrepenten barakaldoa jona eta gure zirkoan galduta eukin nahi ez. Eta bestetik genekien herri txikitan ondo hartuko gintuztela. Orduan, aia, amezketa, elgeta eskoriatza, bezalako urdiain bera herri txikiak, genekien besoak zabal hartuko gintuztela. Bat ikuskiztuen egin dituztun badakizu, 87. Eta sarrera guztiak saldu dituzu. Ia 26.000 lagunek ikusi dute edo ikusiko dute gure zirkoa. Bai, nik uste dut numeroak hor daudela, ondo daudela, eta batzuk galdetzen diguzuenean, eta arrakasta hau espero zenuten, ez dakit, arrakasta hau, arrakasta hati genitzaioke, harrera hona hau, ez da, esango izut, igual hainbestekoa ez, baina bai ona espero gendula, bestela alperrik aiko ginek ez da, eta batek energia jartzen duen, eta 3 urten burua hor dula baldin bat hasten den interneten ja karpa, bigarren esku karpa baten bila, horrek bere ilusioa baula antzeratzen da, alasizinean ez? Bai, eta interneten behira, ni banekin ja Pelota Mokolon da kompainian ja arrastakak genbiltzala, Iñaki ondoren saiatu ginen aurre egiten, baina falta zitzaigun, formatoarekin bukatu behar gendula, eta txikitatik nola neukan da beti izan enten da zirko, eta bai Gari Montxo eta Jose Lontxokin, eta beste lagun batzuekin,
eta beste paiaso batzuekin, urtetan muitu izan dugu, beste zirko batzuk ikustea, Frantzira, Daxa, Bordelea, beste bonea... Beste kulturatan agian ez, Euskal Herritik kanpo zirkoak beste arrakasta bat dago, beste harrera bat, ez? Bai, Daude euskarazko lehenengoa, zatik ez zegoen euskarazko zirkoiko baina arte? Ez dakit, bat dena bezala, azkenen baten egin behar dulako, ez dakit, egia esan. Lantalde opara osatu ez? Eta, bueno, eta arriskatu ere bada, lehen aipatu izten lagun agotakon bati edo beste entzun izan du, Frantzia jungenen, eta hane zirko bat ikusi, Roger Lanzak zirko txiki bat politia, eta ni jubilatzen nahi zinean, holako xe bat erosi eta Euskal Herrian barna, eta ni jubilatzen nahi zinean, dena egiten nien, jubilatzen nien, jubilatzen nien, ezin txiko etxe bai beste gauza egiteko, ez? Eta itzkotan oain behar da, oain dukau, energia indarra. Energia, ilusioa, ez? Horrek ematen duen lanak, ez? Hor ikustu ez da lan asko egongoa. Prestaketak, ensaioak, montatu, desmontatu, jun, etorri... Era batekoa eta momentu guztian. Momentu guztian, ni oain hemen hau, zirkoa montatuta dago, eta keskakin, haize boladei behira, eta zemuzuen gotea, eta argindarra itzalduta utzi ote deu, eta beste ez da... Zema lagun dabiltzera, gure zirkoaren bueltan? Bueno, esan genezaket, legalki, dozena bat. Baina gero eskerrak, gero laguntza ilegaloi dauzkagun, ez? Esanet, bikoteak, familia, beti behar da zer, haukun zatxe favorez foko bat konpontzen utziet, hartuko diazu eta ekarriko diazu, garikan ontoldo bat utzi deuzein pasakoa bila, pasakoa nere aita, pasakoa nere ama, beste zen, orduan, bai antzen bat deuna izan da, gure familiak ere ikusi dula, apustu arriskatu xamarra zala eta indarra, ez bakarrik nire familiak baizik eta trapezistaren familiak, akrobataren familiak, haren bikoteak, meriendak hartzen digunak, afariak hartzen digunak, jasotzen, kameiak kargatzen launtzen digunak. Guzti horren honen izan da publikoaren erantzuna, epatu dugu dena bete izan dezutela, eta ez umea bakarrik, hau da, zirkola joan dira umeak, hauen gurasoak, eta baita gazteak ere. Nola egiten da denentzako gustagarria den ikuskizuna? Lehenengo bileratan, artistekin biltzen nintzenean bere galdetzen zieten, da ze hona izan dramaturgia emango dio, ezta? Dramaturgia bilatzeko garaian, tema bat, nizer dakit, argia. Ez argia, hoxe, kandelatxo bat pizgetu genezake, eta mendik gara eraman, eta argiaren nondik norakoa azaldu genezake, gero koreografia batekin, artista batzukin, akrobazia batzukin, imaginatu. Baixetu menzu, familia. Familia, nizuten on familia, izan behar du. Zirkoa zerbait izan bada, familia. Eta hemen gaude, familia ez geanak, sonet batzuk, ez ezagunak beraien artean. Eta nola lortuko dugu familia, eta batek esaten du. Bordu nizer, aitaren papera, nik amaren papera, nik umearen papera, ez. Hemen ez dela, 28 gara nire familia txiki bat. Da, bakoitza duka bere rola, nahi gabe hartzeko ez adinagatek, izango da Joanes guztien aita, edo bestea, Amaia guztien alaba, edo bestea, ez, esan nahi, rolak hartzen jungo ga, baina hortarako familionek konbibentzia bat behar du. Orduan nik izaten den familia, eta familia iritsiko zaio jendeai. Zuzaten duen gaztiak, helduak, aitona monak, zer da horrek uste dutena? Familia. Familia nola lortzen da? Elkarrekin loin da. Elkarrekin asarretuta, elkarrekin adiskidetuta. Ezin duzu inoa aldein, egon behar dezulako. Familia eta lagunak, ez? Ez zema lagunin dituzuzuk, gure zirkuarekin, baina beste antzerki egintzen, telebista ipatu dugu. Humoreak zema lagun eginarazi dizkizu. Bueno, ez dakit. Laguna baina ezagunak esango nuke jendea asko ezautu bai, eta bueno, horren laguntzen dizu, gero antzuki batea zoazenen, eta tekniko bat tokatu zaizu ja marramabi aldiz, bere izena dakizu, eta behak zurea ere bai, zugenako errespetu bat, behar ganako ere bai, eta orduan bakizu ez zizula ezarre faltako, bakizu gauza bere leko jarriko itula, dena zultzako egon gola ez. Eta bai, ezagunak eta lagunak bakar batzuk bai. Orduan horregatik esaten izuna, magoak lo ite badu karpan bertan, ez, gero lan ingo du karpan bertan lo indun, toki hortan esterilak endu, publikoa sartu da, eta magia ingo du ez. Eta bizi egiten du ez, egiten duen lan hori, eta motivazio hori... Bai, eta
Eta ez dauzkau figurak mozos de pista, esaten da morroiak ez ditu koltsonetak ateratzeko, baizik eta ekainek bere malabarrak bukatzen baditu, gero koldori trapeziorako aterako dio koltsoneta. Eta egongo da, erne, adi, ez bere txanda bukatu dut eta guain atzean egongo naiz zigarro bat errez, ez, egongo naiz hor. Talde lana eta denetik egin behar zaten zute. Lagunak Lagunak aipatu dizkizut eta ez dizkizut lagunak kasualez aipatu. Zure lagun batekin izan gara, ikusi dugu bideotxoa, ea, zure lagunak zer dion. A ber, ba. Patxaldeon, Iker, zemuz, ikusten duzu. Unea ekarri naute, zuri buruz, edo galdera pare bat egin, edo anekdotaren bat kontatzeko, ea zer moduz egiten dudan. Joseba Usabea, ez? Galdera edo anekdotaren bat kontatzeko eskatu genion, hortara etorri zen, harreman berezia daukaztu izan duzu, ez? Aspaldianik. Bai. Eta ez gara asko asarratzen. Beha ez da oso asarratzeko, ni bero xamarra igual banaiz, baina hoxe bai. Azkenen nizer dakit zirkoan montatuta daunean, menizatezu, aspaldiko partzea etxeko jare guztu hartuko nire, zeguz gara zirkoan jaioak eta gure etxea daukau eta gure ezea. Eta arruntzin izatezu bai, hoxe bai, gau bat ingo aldeek, eta behaek esaten zu bai, nik gaua ingo jat, segi etxea atxeden hartu, eta un pare baten ez etorri hemen ez da ozeini. Azkenen lasa izode, zure laguna daukazunen hor zaintzen, ez? Orain arte zure lagun nahi izan da, galderak botako ezkiztu, igual galdera boteta gero, igual asarratuko zeate, ikustu ez dagoen Josebaren lehenengo galdera. Eta gure zirkoa zari galera, zuk hemendik 2 urtetara nola ikusten duzu gure zirkoaren proiektua? Euskal Herrian bakarrik? Ala kanpoan? Ze kabroia dan, Hortxe erronka, Bere buruan nun egon gotean jakin nahi du eta horrexatik galdetzeu. Eta nik ez dakit, nik uste Euskal Herrian egon gala, bai ordea gure zirkoak inbar ditula, gauza politiak eta gure zirkoak iritsi behar dula. Ez dakit Euskaldunak igual dauden beste leku batzutara ere, bai. Lehen aipatu ez, herri txikitaren ez dutela asko, Donostin, urri nahi zeate. Oain demoraldia bukatu dezute urri amaieran, urrengo demoraldi bat izango aldo gure zirkoak. Bai, dudik gabe eta aigea, hondik ez gara xeri, ez gara behi da jarri. Baina, hoxe, egun udalerritik gora dauzkago hor zai eta batzuk gaina asarratzen diana, herri batetik beste 3 kilometro daude, hor nuztu noa jongo gara batea, bestea, eta berdin zaigu. Guk argin dara eta ura behar dugu, eta orduan hortxe sortzen dira pixka batzeak, ez? Baina ezadostasunak, hortxe. Baina bai, bakigu, iparraldea jun nahi deula, esate bateako, eta gure zirkoa jun behar duela iparraldera. Bigarren demoraldi horrek ere bere prestakuntza lana beharko du, ez? Bai, eta Donibanen loitzunetik ditzen behizute, saratik, espeletatik, kanbotik, esatezu, ados jartza iztezuek, eta nire zue, senpereko lakura jungo gara, eta hortxe aste beti ingo dugu, ez? Eta Nafarrokine, hoxe urdianen egon geha, baina Iruñerrira junaiko genduke, eta poliki olako gauzak iten hasi, baina gero, esaten dugu beste batzuk. Zeratik ez amauzteun arora jun, ez da? Euskal Herritik kanpo. Ojakara. Jaka igual Euskal Herria ez dakit ez dut. Bai, ez dakinik, etxean bezala hongo gineak igual jakan, ez da? Baina zergatik ez. Eta gero bai, gauzak porratu lehizke eta inlehizke eta edo zinek elkarrezketa hau entzuten du eta ideian bazatze bat zaiogu ideiak eta ametsak egin bihurtzeko gaude, esan pres gaudela edo zertarako, ez da? Joseba, beste galdera bate baduka. Hau maltzurra agian, Bai. Balda zu umore egiten duzu, ia dena umorez egin duzu, balda sekula hartu ez duzun edo hartuko itzenukeen paperik umore klase hori gustatzen ez zaizulako? Bai, bada bakarren bat. Ez dakit, ez zaite, ni bai hasi manitako esate bateako bidezen bat eta hau txikiekin izan barko nuke, zenbat lan eman diten, zenbat urte eta zenbat zorion, ez da. Baina guain saiatzen egin dian, berriz, abarra hauek, berriz bakitor saiakera bat egon dala, eta zen uste, eta pahakoitzak berean behar dula, eta aurra bidea egon behar deula, ez. Eta beste goztatin behar dela gian, ez? Bai, nahi guain Hortuzarren kalba jartzeko teskatuko baleik eragarri kostako litzeitek, eta ingo nuke itzizkotan nire seme alabe jateko behar duelako, baina bestela
Oain, Patxi López eta Zapatero eta beste eta oain da Rajoy eta gero bestean eta ja. Hori agortut ikusten ez Bai, agortuta kaso ez da dago, politikariak berria delako, baina Puigdemont eta zean besteak, jazta, nahi... Mila gauza egindakoa zea, tarten olako gauzak bai, baina betzenuke berriro, bai asemanit estiloko... Ba, guain, momentu honetan ez, eta bidez, arrakasta izan duen urtetan, baina iruditzen zait, eta paura bukatu zela, audientziak ere esan zulako, gauzak ez diak entzen, beste gabeia zuzendaria espertu delako, zu eguneko 16 ematen nahi bali mazia kuotan, jarraituko ez du, baina ja ez gendun ematen azken hilebetetan eta azkeneko urtean asko jetxizar eta horrez esan nahi du, publikoa ere... Nola, ja espertu entzala. Bai, ja espertu indala, formato horrekin, eta igual, eta gu hortan ikuste ze bai, orduan, igual beste aktore berri batzuk eta beste aurpegi berri batzuk azaldu behar du, bai. Oso ondo, eta Josuaren azkeneko galdera ere prest daukago. Araiker, zuri asko gustatzen zaizu jendearekin interakzio bat eukitzea, baina aldiz asko izorratzen dizu jendeak soinuren bat edo mobilenen bat sonatzen bau edo umeak patata zorrokin ibiltzen badira. Hori zergatik, esplikatu iguzu. Zergatik horrek esplikazio oso erresa dauka, nalako edukazioa dalako, errespetoa, nire lana oso serio hartzetelako eta jendean, baina ematen du batzutan komedia danean, jendea jundeitekela, patata zorruak, horrek segiko, hau da pelikula bezala, mandua eman eta horrek izketan segiko, eta ez. Nik behar dut, jendea arnastu, sentitu... Interakzio hori, ez? Bai, eta nahi itzit inporta batek erantzun ditien bai. Eta nire hain zoroiz egin Josua behangin lanean, eta hor inor espale bezala, ez? Hor pareta hango aliz bezala, eta baten bat izatu dut, eta erantzute gustatzen zait, errei. Euskaldune baldute feedback hori erantzun? Bai, hombre, ez... Ez da oso serio, iparra egitea aldean. Bai, iparra ingo ez eta neko bida, topiko zaleak, komila artean, kakotxe artean naiz, bai, iruditzen zait, nizerrakit leku batzutan, igual eskuzala balago diela batzu, beste batzu baino, nizerrakit kulturagatik, oituragatik, nizerrakit baino, jendea parra egiten du, hemen, Espainian, Frantzian, eta mundu guztian. Eta gure egunerokotasunean, humoreari tarte eskintzea aldeu. Bai, behar duen tarte bai. Nik arpa montatzen nahi gara, eta egora itxarrenean, da gero parra egite dugu, eta gero ez tekizer, eta goran da hona behikoa adarra jotzen dio, eta hoxe parra egite duela. Baina bai, gero, hor datorrenak, espektakulo bat ikustea, eta patata zorruak, krak, edo telefono itzen du gabe sartzen dena, edo, zera, uler dezaket, bateman telefonoa gota, barkatu, nahi oantxe hemen elkarrezketan joko balit, eta barkatu, oitutan nago, kamara bat japizten ikustearen, digitzaldu itzen, baina, bai, barkatu, ez? Naturaltasun horrekin da despiste hori. Baina, beste batzuk iten du telefonoa hartu, eta, bai, hemen, antzerkian nago, bai, oso polita, bai, isilduko, besteak jarraitu alizateko, ez? Zu nola egin ez zure egunerokon beti humore hori eukitzeko, hau da, gano dazko egun onak, ez horren onak, eta alare, goizeko zazpitan kamara piztu eta humore horrekin. Nire malaletxea. Zein da sekretua, zengo saltzen duzu? Nire malaletxea badaukat, eta galdetu, nire amai eta abenei behar, imestela. Eta, bueno, nik uste aktitudea dela, jarrera dela, eta gauza txarrak denoi pasatzen zizkigu, familie guztietan daude arazoak, denoi hiltzen zaigun norbait, eta baina da jarrera, ez dakit gauzen aurrean, arazuen aurrean jarrera positibo bat, nik uste gauza batzuk olaxe libratzen eta konpontzeko naizela, beti jarrera baikorra izan detelako, eta naizelako estutzen edozein gauzengatik, eta ontatik eatako gaitu, lehen atea izan dugan bezala, eta hola dalako. Eta gero jendeak ere launtzen du, jendeak telebistan ikusten zaitu, eta oso holako ikusten zaitu, ez? Orduan nire... Jende guztio bete txiste kontatzen ezara eta beti... Ni pana ere sartzen eta kafe bat hartza eta egunon gustatzen zait, egunon esatea eta jendeak ere egunon erantzutea. Ez gustatzen, Madriden jiran egon nahi zenetan ere depresioik gaundinako izan dira, leku batea sartu da inork egunon, o buenos días, esaten ez du, zer men bakoitza bere zehara dijoa.
Eta zure egunerokotasun hortan, ez? Oden gaina grabatzeko bideia guztekin behar duzu, Sevillara batzutan, Donosti gertu dago, Donostiara jun, kotxez, familia, lagunak, etxeko arazotxoak. Bai, eta kontuatzea, jende nola ezagutzen zaitun, bueno, eta hola espero zaitu. Orduan nola, baten petrala daukazulako edo, nola esango izu, txezu paken, ez daukat izketako gogoek, ez? Gutxin-gutxinez, opa, egunon, zen muz, eta ondo, bai, bale, venga, opa, agur, bai, gerarte, jazta. Eta, ukarra balitzeke, telebistan lan egin eta inorrek kasuik izite, ez dut zugu. Ez da lan nekagarria. Zozen gaizki jene egea. Hori ez da nekagarria, beti simpatiko izan behar hori. Ez da simpatiko izatea, nahiz gaina, bai, zehetzen ez. Olakoa zea, ez da. Ba, edukatu izaten, eta nik kalean batean korreo kalen beti gorat, eta behida izaiak, numentxetik ez dakit nun igual lenguan sozio sinion, eta agur, bai, agur, presteun bar da hortako, eta ez, lehor, desagradable bat izateko, baina bai, eta batek gastronomikan Donostia egon nintzen konbiatuta, uste nunan, bat dena bezala, urde ezpiko pixkaten gozala, barriola urde ezpiko amozten nahi izan, gazta pixkat aperitiboan hartu, eta gero lanen segiko nola esartu nintzen, eta bai, argazki bat, beste bat, eta hile gaina, intereseko argazkik, ze bakoitzen bere publizitatea atzen dauka, eta badakizu nahi zaitula, ez ilusiten nolako zukin argazki atatzen, bere olioa saltzeko gero zure argazkia Facebooken jarri eta zetan, hori ja ilun txamarra zehatzen zaik eta zer esan gabe gero jartzeko. Beira zinen ontzan gure estanean ikergala hartza eta ez, aceite de Jaén, ez da hori bat. Zait importa, baina eta bate galdetuzten, ez zaitu agobiatzen zer, ni hemen hau nahi ditelako. Espanuke hau nahiko, guantxe hemen ditrata eskeroik jo, moto hartu eta igeldo ioko nahiz eta lasai kafe bat. Ze guztu dentzezu demora libran egitea? Azta demora libra asko daukaztu, baina, bueno. Bai, eske, denbora libre ez du gustatzen familia egin egotea, gustatzen zait, poteatzea, gustatzen zait Tolosan alde zarren. Ibiltzea, ez dakit, ba naiz, kalekumean naiz, hortan. Eta atzo, Bartek gaua Josuak pasadu, zirkoan, eta atzo, etorrentzaren Tolosa, buxenekan burun, zazpikaldea, pera jetxi, eta zurito pare bat hartu, bai, hori da, aitea gustatzen zaitena, eta gero, moto arrankatu, eta motuan, Zorzu bespa bat? Bai, eta baina gustatzen zaitena da, motoa paseatzeko ibili. Ez lanerako eta nervioso juten ez. Mai jokutan jolastea gustatzen zaizu, ez dakit kartatan, partxizen? Ez, esko, ibili izan du naiz, boladak izan ditute, eta oain, azken aldin ez naiz horta jartzen, baina... Nik jarriko zaitut jolasen, hemen hiru kaja ikusten duzu. Bai. Eta ireki kaxa gure saioaren izena, eta hemen jolastu ingo dugu. Dazkazu hiru kaja. Txikia, ertaina eta handia. Bat aukeratu behar duztu. Eta hor barrun dago proba bat, eta proba hori bete beharko duztu. Hiruetan ez da proba beha egongo ez da. Ez da. Hauxe, ertaina. Ertaina izango da. Bai. Kaja ertaina hemen txe, ireki izazu. Ertainak izaten dira bi hurrenak, gure etxean ere ertaina daukau. Eta hemen daukazu galdetegi laranja. Galdetegi laranja unik hartuko dut. Eta 10 galderako testa da. Ara ba. Eta guain testa hau, bakizu, hemen izaten da bat, denetik jakin beharra, ez? Telebistan irtetzen zatenak, denetik jakin beharra. Hemen 10 galdera daude, pixkazture eguneroko tasunen inguruan, eskualdean ingurukok. Ordu niko hain txuleta bilatu beharko dut, erantzuna bilatzeko. Nik erantzuna bazk. Bueno, orduan ez da, galdera gaztien ere gainean, baizik eta jarrita nagoen hemengo. Jarrita zauden, ez zauden, arabera. Doan, ridikulo egitatuko. Ez da ridikulo izango hemen. A ber, egunean, zenbat demoraz parre egitea gomendatzen dute medikuek? Medikuek? Ez dakit, ultragoa bezala izango da, 7. 7? Zuetzea mediku da joten ez, eta ordula orden 15 minutuz parre egin behar gomenda, egunero. Bueno, ez da erresa, Ez da erresa, ez? Ez da erresa. Irran zirko mundial ezagutuko duzu, Bilbon izan hori da. Lehenengo lerroan ikusi nahi bazenu, sarrera zenbat ordaindu beharko zenuke? Igual 30 euro. 35, hoi baleko zago. Bai. Humorearen nazioarteko eguna, ze egunetan da? 385 egun horietatik. Ja. Hori jakin bartzen nuke? Bai, ez dakit. Aprilaren 26an. Aprilaren 26an. Urrengoako, ja. Bai, abergoatzen izen.
Joseba Usabiaga ikusi dugu hor galdera batzuk bota dizkizu. Galdetu bere urtebetetzeuna. Hoxe da, galdera. Vale, Joseba Usabiaren urtebetetzeguna, ez da. vale, oen da, zer gaude, Urrian gaude, pista bezala. Vale, urrian gaude, bai, urrian gaude. Urrian gaude eta pasada. Bai, pasada, lehengo osteguna izan zen. Lehengo osteguna. Urriaren, tiktuk. Urriaren behatzia. Laua da, urriaren lauan Joseba Usabiaren urtebetetzea. Laua. Horren guztian zoriondu beharko ez. Laua ez, zoriondu nun, da faltza konbiatu ninen duen. Beak, zirkoak geunden eta gaine esan nion. Zera, ire urtebetetze hona, eta zera, hor, portuetxea, jumarko, ja, faltzea, portuetxea, eta hor txekun gote ginen, azkenen, bokata jenden duen. Bueno, ez da bezki. Goenkalen parte hartu zenuen, aipatu dugu lehen ere. Bai. Zenbat kapitulo izan zituen Goenkalek? Asko, ez da ideik. 3.000-tik gora. 3.000-tik gora. Zer, 6.000? 3.000 kapitulo izan zituen Goenkalek. 3.000 Ba, zerbait, Europako luzeena. Bai. Luzeena. 3.000 jolin. Hau urrengo erraxa. Tolosaldeak, eskualdeak, zenbat herri dauzka. 24. 28. 28 kanala izena hortik. Bale, ba. Claro, 28 kanala hor. Bai, hortik atxarra. Kopa, bida, eta hori enekila? Bueno, bai. Zatik 28 kanala? Hone etorrita beste zerbait ikasi duzu. Bai, bai. Esan. Sevillara askotan juntzea. Bai. Zenbat kilometro daude Tolosatik Sevillara? Ez tegit, bueno, ez da, jatuko. 998? 903. Bueno, 900, hori ere balekotzat. Bai, banekin zenbat gueltzen dituzu Sevillara? Azkenik urteetan batzuk, bai? Bai, asko. Bai, astero ez esateagatik, batzutan egun bakar bateako, honda etorri, jugun esaldi bat esan eta etorri. Eta buelta. Bai. Hau inauterizale batentzako erresa izan behar luke. 2019ko ostegun gizena, zegunetan izango da? Aurten martxon tokatzala ustet. Hortxe. Bai, ez, otxaila, Inauteriak martxon dira, baina ostegun gizena ez. Otxaila 28. 28 izango ostegun gizena, 2019an. Hortxe. Allí abajo telesailan lan egin duzu, ze audientzia izan zuen, lehenengo kapituloan, ze portzentaje lortu zuen? Euneko 26 inguru. 27,3 lehenengo kapituloa, baina bai, hor lehenengo demoraldiko batez besteko 26. Bai, goatzen naiz, gaina, han bertan grabaketa gendun, kapituloa ikusi eta bueltan gento zen, eta kotxez, eta pankorbo inguru hortan edo, zai geunden, noiz aiatuko audientziak, eta 7, 8, eta horretik goatzen, eta gehiago zala, bai. Ez da tentsio, azte urduritasunaz, beti audientzien menpekotasun... Bai, zazira baten gaina gauzak enkargatzen dianean, eta bai, zatea, 6 kapitulo eta ikusiko dugu, ez? Produktura ez dut diru gehiagik gastatu nahi zaten, eta 6. Baina gero gola, bide ikusi 27 bat eman gendunez, baina beste 12 kapitulo enkargatu zuen, behin gaua zena aurrea, eta bai. Eta azkenekoa, Tolosak zenbat biztanle dauzka? Emeritzi mila, inguru hogei ez da, herri txikitatik eta jendea etortzen nahi da, azken aldin berriz, baina hogei ez da iatuko. 1975, hori ere balekoa. Bueno. Hau izan atesta, zer ituzaizu, galdera... Bai, batzuk errexeik etzeon, baina jakin beharreko batzuk bat zeuden enekizkinak. Oso ondo gauza gehiago ikasi dituzun etorrita, eskerrik asko Iker, hona etortzagatik, pixkaz kontratzagatik, nola bizitzen, umorea nola bizi duzun, eta segi, ezazula umoretxu. Erki, eskerrik asko zuei eta egiten dezuen lan honengatik, meritu handia dezu benetan. Oso ondo, beste bat arte. Eskerrik asko. Hurrengo astean ere hementxe izango gara, beste gonbidatu batekin eta beste gai batekin. Bitartean, ondo izan.